Egunon guztioi. Nik hasteko gaur, eta Petek esan duen moduan, baikorra agertu nahi dut, adieraziko dizugun gaurko akordioen berri ematerakoan, ilusioz betetako proiektua dalako, bide berri bat zabaltzen dalako elkarlanean gazteen kolektibo talde honekin, Zuhatzeta gaztetxearekin. Berbada gutxitan miatutakoa, eta berak esan duen moduan, arriskoak ere hor daude, baina oso interesgarria da. Gure gazteiren politiketan, baita be gure legaldi planet horrela jasota dago, autogestia horien proiektua mundu horrekin lan egitea, elkar artean eta guztion artean lan egitea, eta horretarako bideratuko ditugu gure ahaleginak eta gure indarrak, kasu honetan akordionen bitartez. Alkatek esan duen moduan, akordioa askoz ere harago doa, eta ez da lehenengo kontaktua izan dana kolektibo honekin, Zuhatzeta gaztetxearekin. Aurretik ere, beraiekin batera elkarlanean ibili gara, denbora bat eramagoia lanean beraiekin, eta beste proiektu batzuetan ere bai horrela egin dugu. Borondatea eta akordioa izan dira alderdi bietatik, kasu honetan, eskerrak eman behar dira bai Zuhatzeta gaztetxeari egin duen ahalegina gurekin akordio batetara heltzeko gogoarekin, eta betaren nirekin batera gazteria zerbitzuan lanean egondan teknikariari. Gure helburua izan da eta izango da betik aurrera konfiantza lantzea, adostutakoa landu eta harremana bera sendotu ere bai. Bitartekaritza ona izan dugu, eta beraiekin elkarlanean egon gara, eta helburu nagusietako bat argi izan dugu hasiera batetik, auzoko lanak bideratu ahal izatea izan dela ahalik eta lasterren. Alkatek esan duen moduan ere bai, auzoaren elkarbizitzarako uste dugu irtenbiderik egokiena izan dena akorde bai. Honetarako, guk udalaren bitartekoak baldintza batzuekin, beste edozeini jarri zaizkion baldintzekin, bitarteko batzuk esaten duen moduan eskainikin diegu Zuhatzeta gaztetxekoei, eta baldintza horiek lagapen dekretu batetan jasoko dira, beste modu batetan ezin daitekenez izan. Akordioaren zehaztasunak, horrengo dizkizuet, Alkatek esan duen moduan, beraien aldetik eraikinaren, pabiloiaren lagapena ustea egingo da epe laburrean, hasi dira gauzak batzen eta gauzak antolatzen batetik bestera gauzak eramateko. Getxoko udalak bitartekari batzuen artean eta bitarteko batzuen artean Ezekiel Agirre 14. zenbakian kale horretan dagoen etxe merkea, kasa barata jarriko du beraien erabilerako prest, baldintza konkretu batzuekin, etxe bizitza horrek, enekin horrek bi solairu dauzka eta bi solairuak izango dira beraientzako erabilpen esklusiboan, baina erabilpenak zehaztuta eta mugatuta egongo dira. Ordutegi konkretu batetan erabilera izango dute eraikin hori, irizpide moduan kulturetxea dauzkan ordutegiak erabili ditugu, astelehenetik ostiralera 9:00-etatik ordubietara eta 4:00-etatik 10:00 arte, asteburu eta jaietako ordutegi berberean baldin eta gurekin adostuta badago aurretik, horrela izango dira erabilitako ordutegiak, eta bertan egin daitezkenak erabilpena honako izango da. Bertan egin daitezke bakarrik antzerkiak, ikastaroak, hitzaldiak eta bilerak. Ezin izango dira inoiz ere beste olakoak egin. Musika emanaldirik ez, musika taldeen ensaiorik ez, inolako jai edo ospakizunik, taberna edo jatetzerik ez da bertan izango, azokarik ere ez da ospatuko bertan, eta erekinean ezin daiteke janaririk prestatu. Baldintza hauek, eta hau hemen adierazten dizkizuedan baldintza guztiekin gertatzen da moduan, ez badira betetzen erakarriko luke akordioaren haustea, akordioaren apurketa, eta beraz gero azalduko dudan bigarren zatiaren aurrera eramatea. Getxoko udalak ere, biltegi bat jarriko du Erromoko eskola publikoen azpian, beko espazioan dagoen biltegi batetan, biltegia soilik izango da, biltegia bakarrik izango da, mugatuta
aurreko orduetara kalean egiteko ekimena orokorrean salbuespenik gabe edozeinek bete beharko dituen baldintza berdinak bete behar izango ditu, beraz beste edozeinek bezala udalari eskatu beharko zaio baimena eta beste edozeinek bezala udalak eskatzen dituen baldintzak bete behar izango dituzte. Beste espaziorik erabili behar izatekotan, beste edozeinekin bat egiteko berdin jokatu beharko luke Litxugaltzete gaztetxeak eta udalak horrela jokatuko luke. Guzti honen jarraipena egiteko, guzti honi jarraipena egiteko eta lanak dirauten bitartean, gaztetxeak hala eskatu du eta guk ere horrela egokia ikusten dugu, bitarteko batzorde bat egongo da, bien arteko batzorde bat egingo da, jarraipen hori egin ahal izateko eta guzti honen betetzearen kontrola eraman ahal izateko. Gero, eta horrela egiten bada, esan nahi dut, bete beharreko baldintza bete egiten badira alde bitatik batez ere, Litxugaltzete gaztetxetik, urak erregaganeko espazioan egiten duen lanak amaitzen dituenean, eta pabiloiak, erekinak horrela usten badu, horrela baimentzen badu, kolektibo hau bertara botatuko litzateke. Bertan dagoen pabilloi horretara botatuko litzateke. Esan beharra dago tartean, eta tarte honetan, nahiko horretu dagoen hitzarmen bat landuko dugula, erekin hori bere momentuan erabili ahal izateko, eta horren berri ere badauka gaztetxeak, Litxugaltzete gaztetxeak bereiekin landu egin dugula.